Ipurtxuloko hitzarin sortzeagatik eskerrak, badauzkagu salatzeko olatu oso ederrak, artifizialak ta garestiak edota aberats fierrak. Erraustegiak soilik ez ditzan bota Donostin puzkerra. Azken aldiko berriek nolako mala letxea, dena kanpora begira modan dalako zertxea. Gustora jarri nahiko portada baten nahiko genuke, laster horrela jartzea. Gaztetxe baten bilakatuko da alkatean etxea. Bai, guk ere daukagu hemen elitean, zeona bazkaria oetik egitea. Larai, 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 oetik egitea. Paseire unila pago izan dira gutxi, hipotekan ez tegu bigiltzurrun utzi. Larai, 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 bigiltzurrun utzi. Bai, baino oraindik sutan daukagu eltzean, gehienez galduko deu gurasoen etxea. Larai, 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 gurasoen etxea. Eltzea sutan bada ta hartzen baduzu, behatz txikiarekin mugi dezakezu. Larai, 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 mugi dezakezu. Ze borobil polit gizen, ze borobil polit gizen, esaten hasiko nintzen, justu, justu kontrolatzen ditut bilandare izen, ditut bilandare izen, esaten hasiko nintzen. Dezu ikasi beharra, dezu ikasi beharra, barantzarentzat kaskarra, rotonda ona da beti, baratza da zirkularra, baratza da zirkularra, baratzerako da txarra. Rotonda ez da arazo, rotonda ez da arazo, egin kalabazara so, astelen goizez landatu, talarun bat gauez jaso, talarun bat gauez jaso, egin kalabazara so. Zure lehenengo aldian, zure lehenengo aldian, ureztatuta gauian, txorro eder bat badauka, behintzat baratza erdian, behintzat baratza erdian, jarrita lehen aldian. Ez dauka ezer itxutik, ez dauka ezer itxutik, eta iraungo duzutik, turistak, turistak ureztatuko du, duamabigarren pixutik, duamabigarren pixutik, eta iraungo duzutik.
Remolacha zia zerba, remolacha zia zerba, ta galdetuko zu zeba. Rotondan gixan sartu bai, baina ez dakit noiz atera. Baina ez dakit noiz atera, remolacha zia zerba. Arratsaldeon ona nentorren, gaurkoz aldarte alaian, gaurko egunari nere karpena, edo egiteko naian. Orduarekin baina jarri naiz, olako atakazaian, justu saioa tokatu behartzan, nere siestaren garaian. Justu saioa tokatu behartzan, nere siestaren garaian. Portuan bokadilua janezain aldrebes, Juantxora joaten gera beraien mesedez, eta aldatu behar genuke hau berez, ez diot arzakera baina hemen ere. Majo kanbiatu zera aizulau urteotan, eta geratu banit asko zobelotan. Baina hemen gauden ez gu izatekotan, seme alabak dauzkat vigilatzekotan. Komplikatua ez da izaten, bertxolarien bojokan, batek lehena botatzen dutan, besteek segie jotan. Eskerrik asko plaze jaundia, publiko hori jasota, jiston taberna zareteta, eskerrik asko alboka. Jiston taberna zareteta, eskerrik asko alboka.